Zer dan ez dakit, zer dan oso ondo ez dakit. Azkenean da proiektu bat. Ni hobi berri bat edo topa uneban, azkenean makina bat, duzu diseinatzen duzun digitalian, ordenagailuan itxian nahi duzuna 3 dimentsioetan, edo 2 dimentsioetan, da. Eta gero horre, programatzen duzunean ordenagailua, horrek moztu itxen da begurra, zu nahi duzun forma. Eta, okurri jatan proiektu bat, nun nire lehenko bizitza, iriketa eta bizitzun nahi beste ordu horiek eta gaur egungo hobi bat, hori plasmatzeko proiektu bat. Crowdfunding horren diruaki, nik ingo nebana materiala erosi, eta gero irabaziak dona hau edo laguntza bezala eman osasun mentaleko asoziazio bat. 40 egun, 30-40 egun dira kanpaina lortzeko, helburua lortzeko, eta lehenengo 10 egunetan edo ja helburua bete zan. Hori pixka sorpresa izan zen, helburua izan zen 2.500 eta bukaeran 3.200 edo lortu ziren. Jendeak uste, ez makinak itzen dagoana, makinak hau itxeko adibidez behar dugu ordu bete. Hemen zulua itxeko, hau bakarrik itxeko ordu bete. Gero lijau behar da ondo, barniz hau, berriz lijau, barniz hau, margotu, gero epoxiakin, azkenean 2 egun behar ditu zikatzeko, eta azkenean lan asko daka bakoitzak, Eta 120 ziren. Hazen ditzan ahalik eta lehen, baina, azkenean lanakin eta danakin, azkenean ez dakat denbora inbeste denbora libre, osoratu naiz. Eta osasun mentalan eskerra hortarako da, eta azkenean, baina helburua azkenean ez da dirua. Helburua da, osasun mentalari buruz hitz egin, eta beste gutza da. Neretzat, hilari batzentzat, honek igual zentzu asko egi aldau, Marra honen gainean piztinako marra dau, ez da zenbat buelta eman ditudan, dana leheno zuzenean eta zoratu jarrian. Eta gero, marra kurbau honek esaten dago, azkenean ez dala ezer, leheno zuzena, ez bizitzan ezer, edo zoin ikaskuntza, edo eliteko kirola, edo zer kontradikzio hori plasmatzea hain eban hemen. Olako momentu txar bat pasau baino lehen hau ez gara guztiz konstiente, arazo hauek zeintzu dira, konturatzen benetan ze pasatzen jatan, Zeni azkenean nire boragin horretan sartutan egoan entrenatzen, da bai, ez negoan oso ondo, login gabe eta ezakit zen, ez nekin oso ondo zer zan, Eta gero ja, helduzur momentuan benetan konstiente initzan, eta ja, helduzur momentuan ezin eban login ezer, 3 ordu egunean eta bat, ez negoan ondo. Eta, claro, hor honen hasi izango zen, deskantzau, hartu pixka perspektiba, eta ez eguan denborarik, lagatzen banean, ja, hainbeste urtetan landutakoa galduko neban, eta ja, Joko Olimpikoetako helburu hori, ja horrek esan zentzu diko, Nik benetan esaten dizut, ikutu neganean pareta, esan egan, buah, ikusen neganean denbora, esan egan, jazta. Nik bildu, claro, bilduran, ni mentalki ez negoan ondo, bilduran nekan, jokuetan egon eta gaizki itxia, Baina, ja zinitzan hori lantzen eta pixkat asuntuari buelta eman nahian, Laguntza eskatu bain gabe, ara heldu bonitzan etxuko du. Bide luze bada, azkenean, zuzarana, azkenean, bukatzen dalako zuzaran zati handi bat, Horren, gero bizkanaka, zure bizitzari berriz motivazio batzuk bilatu behar dizkiozu, zure izakera moldatu behar dozu beste bizitza komila tartian normal hau batera, psikologoak bai dauz, baina inorrek ezaitzu, bai dauz nahi dozati adibidez, errendimendu altuko zentro baten bizitzen ni, 300 pertsona bizitzen ginean, eta psikologo bat zeuan, psikologoari buruz ez den joiz, hitz egiten, Eta hori ikusi dut gaur egun ez da erreza, azteko dirua ez badakazu, ezin dozu psikologo bat edo psikologa bat ordaindu, eta seguridade sozialetik junda zitak lortzeko eta bilean behin eta hori azkenean gaizki jauen pertsona batentzat ez da. Olako momentua bizitza duzunean ikusten dituzu benetan ze gabezi dauz. Nik esan dut erabidietan, ez erabidea hundietan, baina azkenean pau gasole gaitza egin da, egon baizena ikusi izan da. Olako gauzan nik uste dut itzen dutela, bizkanaka jendiak hori normala huntzat hartzia, Eta azkenean benetako aldaketa ez da gasolek esatia zerbait edo Simon Baizek esatia zerbait, Gero aldaketa dau, benetan
nik esatia lagun batei ez nago ondo, onartzia guk, ez gauzela ondo, familiziari, laguneri, eta nik uste dut hor dagoela benetako aldaket. Urte hori oso zaila izan zen, baina benetan esaten dut bai, benetako rio honegon izan bi aste horiek oso kortzaia. Eta gizu, beste estimulo, zure ametsa bizitzen zauz, nik oso ondo pasa honeban, egisa esan surrealista da, esperientzia hori izan zamitzen niretzat, baina baino oso ondo Donostian bizi naiz, Eibaren Universitatea behinka etortzen naiz, kirola egiten dut, en plan osasun garria dalako, nahi dutenian bai, ez dutenian nahi, ez dut ditzen, eta gero, beste hobi batzu ditut, eta egisa esan hori oso komodo nago. Nire gora berekin, nire estresekin lan agaitxin, nire pertsona bezala, baina oso posibizionez.